Industrializazioaz geroztik, ikatz, petrolio eta gas natural gehiago erabiltzen da energia lortzeko. Hori dela eta, berotegi efektuko gasen pilaketa areagotu egin da atmosferan. Horrek, berotze globala sustatu du eta ondorioz baita klima aldaketa ere. Baina zer dira berotegi efektuko gasak eta zergatik dira hain garrantzitsuak? Lurra inguratzen duen geruza atmosfera da eta gasez eratuta dago. Gas horietako batzuei berotegi efektuko gasak esaten zaie eta lurraren beroaren zati bat xurgatzen dute, espaziora joatea saihestuz. Efektu honi esker mantentzen da lurra bero. Horrelakorik ez balego, planetaren batez besteko temperatura 0 azpitik 18 gradu izango litzateke. Gas naturalak diren arren gizakiok ere sortzen ditugu berotegi efektuko gasak. Energia sortzean, nekazaritzan, abeltzaintzan eta basogintzan, industrietan, garraioan eta etxeetan eta merkataritzan. Berotegi efektuko gas bat baino gehiago daude, baina gehien sortzen duguna karbono dioxidoa da. Guk sortzen ditugun gasen ondorioz, berotegi efektua are handiagoa da eta planetako temperatura behar baino gehiago igotzen ari da. Hori da arazoa. Rio de Janeiron egin zen lurraren goi-bileran, gobernuek lehenengo aldiz adostu zuten berotegi efektuko gasak murriztea, gizakiok klima aldatu ez dezagun, baina oraingoz ez du arrakasta handirik izan. Eta zein dira klima aldaketaren ondorioak? Temperatura globala gradu bat inguru igo da eta igotzen jarraituko duela uste da. Ondorioak nabari dira jada eta planeta osoan dute eragina, naiz eta inguru batzuetan beste batzuetan baino gehiago nabari. Ondorioetako batzuk hauek dira, euri jasak ugaritu, lehortze luzeagoak, poloak eta glaziarrak urtu, itsasoaren maila igo, eta muturreko gertaerak hazi. Horrek guztiak arriskuan jartzen du biodibertsitatea, izan ere ekosistemak aldatzen ari dira. Izaki bizidunei kosta egiten zaie egokitzea eta espezie batzuk desagertzen ari dira. Guri dagokigunez, gero eta zailtasun handiagoak ditugu ura aurkitzeko eta elikagaiak ekoizteko. Gure osasunak okerrera egin du eta herrialdeen ekonomian eragina du. Ondorioz, pertsona asko klima errefuxiatu bihurtu dira. Herrialde askotan, emakumeengan eragin berezia du. Adibidez, ura lortzeko dituzten arazuen ondorioz. Emakumeak direnez etxera ura eramateko arduradunak eta ur gutxiago dagoenez, distantzia luzeagoak egin behar dituzte eta denbora gehiago behar dute zeregin horretarako. Baina, zer egin dezakegu guk eragin hauek murrizten laguntzeko? Modu jasangarrian mugitu. Gure kontsumoa murriztu oro har. Barazkietan eta tokiko elikagaietan oinarritutako elikadura izan. Produktu iraunkorrak erosi. Bereizi, berrerabili, birziklatu. Eta gure auzoan edo herrian ingurumena zaintzen duten taldeetan parte hartu. Denon artean, klima aldaketari aurre egiteko eta gizarte iraunkorra sortzeko.